Lurralde kolektibitatearen aldeko manifestazioan parte hartu ondoren, pasaren astelenean Frederik Espainiak senatari sozialistak zuzenketa bat jarri zuela beste egitura bat eskatuz jakin eta gero, Espainiakek berak bere azalpenak eman beharko dituela, esan dute gaur baterako kideek. Batera plataformak ezin du sustengatu eta ez du sustengatzen emendakin hori, bai formaren aldetik, iniziatiba personala izan baita, koordinaketan aipatu gabe, eta funtsaren aldetik, pentsatzen baitugu bide txarra dela, ez dela bide ona. Berak beharko du azaldu eta esplikatu zergatik egin duen eta zer irantzuten duen, eta nik uste bakotsak eta alderdi politikoek ere beren irakurketa eginen dute. Lurralde elkargoaren eskaerak bere horretan segitzen duela berretsi dute, baina senatuan gertatzen ari den eztabaidarekin eta noski emendakin horrekin ere zer gertatuko den jarraitu beharko dela diote. Il devrait être examiné au Sénat entre aujourd'hui demain. Datozen egunetan aztertua izanen da senatuan. Ikusi behar gobernuak babesten duen ala ez, nik hori ez dakit. Gero, bozkatua izanen den ala ez, elementu garrantzitsua hau. Baina honentzat ere erantzunik ez dut. Dena dela igandea baino lehen jakinen dugu erantzuna. Donc on aura la réponse d'ici dimanche. Espainiakek aurkeztutako emendakina dagoeneko baztertu zutela gogoratu dute egitura hori lurralde elkargo egitasmotik oso urrun dagoelako. Gauzak horrela eta pasaren larun batean izandako 6.000 pertsonen babesa kontutan izan da, koordinazioaren alde lan egiten aintzina jarraituko dutela diote. Guk batera plataforma gisa erraten dugu badugula aktibo importante bat, eta da lurralde koordinaketa horrek adostu duen plataforma, adostu duen proiektua, eta berresten dugu erantzun politiko bat behar dela Ipar Eskolegiak landutako proiektuari, eta manifestaldiaren bukaeran errandugun bezala, exekutiboari, presidentari eta gobernuari eskatzen dugu erantzutea behingoz gure galdeari.